Bai, arriskutsuena da, baina ez da arriskutsua egiterako orduan. Da arriskutsuena gaur egun ez bakarrik zinean, nik uste bueno, kulturan eta komunikazioan eta errealitatean. Gero eta anormalagoak garela. Anormalagoak zentzu, osea, hausnarketari eta gure burua lanean jartzeari uko egiten diogula askotan, ez? Eta orduan berdin zaigu komunikabitan zer esaten zaigun, ez? Ez daukagu jarrera kritikorik edo kasu honetan artearen inguruan edo kulturaren inguruan jarrera, ez dakit, proaktiborik, ez? Orduan, nik pelikula honekin argi nahi nuen egin niri gustatzen zaidan zine mota bat. Eta ni zinera joaten naizenean gustatzen zait halako eremu libreak egotea, ez? Dena jakin beharrez izatea. Ni, bueno, David Lynchen pelikula bat ikustea joaten naizenean, askotan ateratzen ez, pentsatzen, gauza asko ez ditua ulertu, baina ez zait inporta, osea, hor geratzen zait, ez? Pum. Beste askotan, joaten zea pelikula bat, perfektua dena kistongi dira daukanata, eta ikusi orduko ja ahaztu duzu. Zergatik, ez duz, nolabait baduelako gainetik, horako barniz edo geruza bat, irristakorra dena, eta zu hor ezintzea sartu. Nik nahi nuena zen, pelikulan sartu nahi duenak, sartu nahi duen ikusleak, sartzeko aukera hori izatea. Eta bizitzan bezala, bizitzan ez da komeni dena jakitea ere. Zure bikoteaz dena jakitea ez da komeni. Bizilagunen inguruan dena jakitea ez da komeni. Zure gurasoen inguruan dena jakitea ez da komeni. Eta are gehiago, eta komeniko balitz ere ezinezkoa da dena jakitea guztiok daukagulako gure bizitza sekretu hori, ez? Gure bueno, bakardadean soilik bizi dugune bizitza hori. Orduan eretzat oso garrantzitsua zen hori. Arriskuak bai, ba arriskuak gaur egun zineman derrepende bat denek eskatzen dizutelako dena borobil dago. Eta zergatik daude haserretuak bi anaiak? Eta zergatik egontzen den kartzelan? Eta zergatik etorri zen ezakiz eta? Benetan galdera hoien erantzuna jakiteak zerbait gehitzen dio historiari, zerbait gehitzen dizu zuri ikusle bezala? Niretzat okerrena da, gaur egun gero eta gehiago baietz. Badaukagulako nolabait bizitza ulertzeko esku horri mentalidade bat. Denak egon behar du manualetan bezala. Eta berdin zaite ez nabil orain bakarrik zineaz hizketan, da inguruko errealitateaz, politikaz. Niretzat txundigarria da herri honetan dauden partido guztiekin nola derrepente alderdi politiko batek 8 urtetan esan dezakeen gauza guztiz kontrajarriak urte batetik bestera eta nola jarraitzen dugun hori izatea. Orain tokatzen da bozkatzea, bale, orain tokatzen da abstentzioa, bale, orain tokatzen da eta jarraitu egiten zaio, ez? Pum, buru belarri. Eta ez dago inungo gaitasunik, ba hori, gure kabuz pentsatzeko. Ba, zinean gauza bera, nik ez diot ikusleari, hori ez, bastoi jartzen zaien edo mandoi jartzen zaien, hori, ba, begiko horiek jarri eta ikus dezatela nik nahi dudana. Nik nahi dudana da, modu libre batean nik proposatzen didana, ba, bizi dezaten. Eta bada arriskutsua, baina ez dakit, arriskurik ez hartzea frustrazio gehiago sortzen ditu. Osa, azkenean ez da erabaki ausart bat. Osa, niretzako ni nire buruarekin gustorago nago horrelako erabakiak hartuta, ba beste batzuk hartuta baino. Gehiago kostatuko litzaidakelako horri buelta ematea. Ja, nahiko kostatzen zait egindakoarekin ba, gustora gehatzea, ba nik nahiko nuken zerbait egingo ez banu edo ba, are kostosoago litzateke horrekin ez dakit ez, nolabait konforme sentitzea.